Egunon, arratsaldeon, gabon! Zer moduz? Dagoeneko ezagutzen dugu elkar, baina bada ezpada ere gogoraraziko dizuet nire izena. Ira, deinazakizue. Elbira. Gaurkoan, denboran atzera egin behar dugu, Axularrekin baitugu itzordua. Euskaraz argitaratu zen lehenengo prosazko liburu originalaren idazlearekin hain zuzen. Has gaitezen lehen bailen! Tatxan! 16. mendean gaude, eta hementxe dugu Pedro Agerre Azpilikueta. Nor? Lehen ez alduzu beste izen bat esan, Ira? Bai, bai, lasai. Jaiozen baserriaren izenez ezagutzen dugu idazlea, Axular ez izenez. Inoizko euskal idazle handienetakoa da eta hark idatzitako gero liburua euskal literaturako lan nagusienetakoa dugu. Eta zer lanbide ote du Axularrek? Laboraria? Abokatua? Ez, apaiza da, noski. Baina tira, Axularren lanari geroago helduko diogu zen behingoz etorriko gara 16. mendera eta aprobetxatu beharko dugu kuskuseatzeko. Lehen saioa gogoan baduzue, gogoratuko duzue 16. mendean hasi zela erreforma protestantea Martin Lutherrek auspotua. Erdi Aroko eliza alguztiduna banatu eginda. Hori gutxi balitz, erlijioaren aitzakian Europako hainbat herrialderen arteko gerrak piztu dira. Kontinentea porru eginda dago. Goazen hemendik. Baina, zer dela eta amaitzen dut beti historia zizketan, ez al naiz ni literaturako eskolak ematera etorri? Bada, historiak eragin zuzena duelako literaturan. Izan ere, kontraerreforma mugimenduaren baitan, Erromako elizak erabaki zuen herri xeheari kristau ikasbidea gogotik irakatsi behar zitzaiola, eta haien mezua errazago irits zedin, tokian tokiko hizkuntzak lehenesten hasi zen. Biblia hainbat hizkuntzatara itzuli zen baita euskerara ere, Joanes Leizarragaren eskutik. Hala ere, Bibliaz gain, sekulako spam kanpaina prestatu zuen elizak. Katiximak, sermoiak, debozio liburuak, otoitz liburuak, santuen bizitzak, Spotify edo YouTubeko iragarkia baino asko zokerrago. Gainera, estilo barrokoa gailendu zen garaio honetan. Jantziak eta elizak erabat kargatuta zeuden, begiak saturatzeraino. Etzegoen ies egiterik! Hori dela eta, 16 eta 17. mendeetan idatzi eta argitaratu ziren testu gehienak erlijioari buruzkoak dira. Itzul gaitezen Axularrengana abandonatuta utzi baitugu 16 eta 17. mendeetan turismo egin nahi genuela eta. Pedro Agerre Azpilikueta, Axular, 1546an jaio zen Urdazubin, Nafarroa garaian, eta 1644an hiltzen Saran Lapurdin, bertako erretore izan baitzen. Frantziako Tarbesen eta Salamankan egin omen zituen ikasketak, baina bada bertsio interesgarriago bat. Kondairaren arabera, Deabrua izan baitzuen irakasle. Bai, bai, Deabrua bera. Istorioak dio, Sarako Leziako ban zuela eskola Deabruak, eta bertan ikasi zituela Axularrek mota guztietako zientzia ilunak, baita erudizioa eta oratoria trebetasunak eskuratu ere. Batzuek diotenez, jakituriaren truke, Axularren itzalarekin geratu zen Deabrua. Beste batzuen arabera, idazleak Deabrua bera engainatzea lortu zuen. Auskalo. Izan ere, kondairak kondaira eta Deabruak Deabru argi dago idazleak obra oso garrantzitsua idatzi zuela. Gero, bi partetan partitua eta bereizia liburua. Gero laburduraz ezagunagoa. Idazlea hil baina urtebete lehenago argitaratu zen 1643an Bordelen. Hasieran aipatu bezala, gero dugu euskarazko lehen liburu mardula. Euskal literaturaren historia lehen prosazko liburu original argitaratua da. Lapurtera klasikoan idatzita dago eta euskal idazle klasikoentzat, iparraldekoak nahiz hegoaldekoak izan, erreferentziazko maisulana da, euskara jasoaren eredua. Axularrek ere erlijioa izan zuen izpide bere lanean, baina bere kasuan inolako jirabirarik egin gabe irakurlearen jokabidea aldatzeko helburua agertzen du idazleak. Liburuaren sarrerak honelaxe dio. Bi partetan partitua eta bereizia. Lehenbizikoan emaiten da aditzera zenbat kalte egiten duen luzamendutan ibiltzeak egitekoen geroko usteak. Bigarrenean kidatzen da eta intzinatzen luzamenduak utzirik berehala bere egin bideari lotu nahi zaikana. Horrela, liburuaren gai nagusia atxotitz honekin laburtu liteke. Gero dioenak, bego dio. Hala ere, Patxi Salaberri Muñoa adituak 8 azpigai bereizi ditu obra honetan. Hementxe botako dizkizuet ea baten batekin identifikatzen zareten. Etxaiak, alferrak eta nagiak, usantza eta fidantziak, kolera eta serrea, aho sabelaren erresuma, sabeletik beherakoak, barne ausikiak eta amaiera ordukoak. Hala
ere, ez aldut nik lehen esan Axularren lana gainerako apaizen gandik bere izten zela? Claro, pentsatuko duzu ez ziria sartu dizuedala, izan ere Axularrek aditzera eman nahi dituen irakaspen unibertsalak, Eliza Katolikoak Trentoko kontziliotik obesten dituen egiak eta dogmak dira. Baina, kontua da estilo bikaina darabilela Axularrek bizia eta landua, hiztegi aberatsa eta maila handikoa. Hizkuntzarekiko sena eta dotorezia handia agertzen ditu idazleak liburuan eta horregatik, erabat bereizten da garai hartan herri xehea doktrinatzeko idatzitako beste lanengandik. Gainera, aipatzekoa da irakurlea konbentzitzeko ahalegin horretan autore ospetsu ugari aipatzen dituela liburuak. San Agustin eta Santo Tomas Akinokoa, Seneca, San Crisóstomo, baita autore klasikoak ere, adibidez Ovidio edo Plutarko. Horrek azaltzen digu zer nolako baliabide erretorikoak zituen gure idazleak. Laburbilduz, kalitatezko prosa bikainean jaso zuen Axularrek mende oso bateko pentsamoldea, eta horregatik, Luis Villasante hizkuntzalari eta euskaltzainak esan zuen Axular da euskal prosaren sortzailea. Bada euskal letraen printze izendatu duenik ere Madonna edo Britney Spears pop musikan bezala. Axular 17. mendeko Britney Spears izan bazan edo ez pasan, sar dadila kalabazan eta atera dadila gero euskal letren plazan. Eta gogoratu, ez utzi geroko gerokoak.